azken mende luzeetan Euskal Herria ukatu egin dute eta eraso egin diote. 1936ko matxina militarren ondorengo urteetan izan dira ugarien era guztietako eskubide urraketak eta krimenak. Sustrai sakoneko gatazka politikoa dago. Espainiako eta Frantziako estatuen inposazioen eta violentzien bide sustatua. Azken bosta markadetan, gatazka armatua ere izan da. Eta horrek 100 pertsona hiltzea eta milaka zauritu, torturatu, espetxeratu eta mehatxatu izatea eragindu. Eskubide individualak ez ezik, eskubide kolektiboak eta politikoak ere nabarmen kaltetu dira. Frankismotik etorritako sistema politikoaren eta instituzionalaren funtz demokratiko eskasa edo utza are eskasago bihurtuz. Estatuek eskubideak urratzeko eta haien sistema inposatzeko estrategia errepresiboak erabili baino ez dute egin. Une oro, gatazkaren oinarri politikoa ukatuz eta haren ondorioak isilaraziz. Agiri sinatzen dugunok, estatuen estrategia horren ondorioz asesinatutako edo hildako pertsonen senitartekoak edo testuinguru horretan bertan zauritutakoak edo torturakoak gara. Azken 50 urteotan, gatazkarekin lotuta, sektore sozial, lan arloko eta herriko izabalen aurka bideratutako errepresioa sufrimendu sorburu ukaezina izan da. Guk, gatazka beste pertsona asko ere kaltetu dituela jakitun, aipatutako epe horretan estatuen errepresioaren eta gatazkaren ondorio zil diren, zauria jasan dituzten edo torturatuek izan diren pertsona guztien oroimena eta duintasuna aldarrikatu nahi dugu. Borroka armaturen eragine zenitarteko bat galdu dutenen sufrimendu ulertzen dugun bezala, haien sufrimenduarekiko sentsibilitate beretik, gureakiko eta estatuen errepresioa jasan dutenen memoriarekiko errespetua eskatzen dugu. Beste enmina onartzen dugu, baina ez dugu onartzen, baina ez dugu biolentzia ezberdinen kaltetutako pertsonak parekatzea eskatzen. Tratuari dagokionez, ezin dira biktima berizi eskubide urraketaren egileen edo momentu historikoaren arabera. Urraketa bera bada, bai onarpenak, bai ordainak berak izan behar dute. Baina hildakoen eta sufrimenduen arteko diskriminazioa onartzen ez dugun era berean, gatazkaren ondorioz hildako pertsona guztion arteko homologazioa eta parekotasuna ere ez datoz bat gure ikuspegiarekin. Gaur egungo egoera politikoen arira, Legebiltzarreko poliziaren gehiegikeriaren biktimen batzordea kritikatu nahi dugu. Baita, garaile eta garaituen erretorikan oinarritutako eta lehen mailako eta bigarren mailako biktimak bereizten dituen gure etorkizun hurbilari buruzko kontakizuna. Kontakizun bakar bihurtu nahi duten ekimen instituzional sortak ere. Salatu egiten ditugu partziala direlako denbora mugatuak, baztertzaileak eta zigorgabetasunaren konplize. Horiek babesten dituzten alderdiek errealitateari muzin egiten diote eta egia mugatzen edo itxuraldatzen dute. Eragile batzuek arlo honetan, estatuek izan duten ardura onartzen duten bitartean, Euskal Herrian gertatutakoari buruz zabaltzen duten kontakizun osatu gabea, abiapuntutik beretik askatasuna izango da. Faltzu izango da. Akastuna izango da barkatu. Agirio sinatu dugun pertsonek egiari zor fundazioa sortze erabaki dugu. Adierazitako kezkei bide emateko fundazioaren jarduera eta adierazpide publikoen oinarriak honako hauek izango dira. Bata, gure jardueraren helburuak errespetua egi osoa lortzea eta ezagutza eta ordaina izango dira. Fundazioak saio egingo du jasan dugun realitatea ezagutarazteko
eta partekatzeko. Konponbiderakoan jarrita. Era horretan, bide erekitzaile eta konpontzaile ireki nahi dugu geure errealitatearen arlotik ere. Euskal Herrian abiatutako prozesuaren fase eta epe baikotzean, helburu zehatzak bilatuz eta lortuz. Helburu hori lortzeko, etengabe eragile politiko, sindikal eta sozialen gana, erakunden gana eta komunikabideen gana joko dugu. Ez dugu onartuko errealitatearen geure kontaketa kontuan ez hartzea. Giza eskubideen bortxaketa larriak jasan dituztenez, hildako pertsona guztien memoriarentzat eta kaltetu guztientzat errepresialiatu izaera onartzea exigituko dugu. Baita maila instituzionalean eta sozialean erabateko onarpena ere. Aldi berean, estatuek, erakundek eta alderdi politiko gehienek onartu eta nor bere gain hartu beharko dute giza eskubideen urraketan izan duten ardura. Esaterako, gerra zikinean, torturan, poliziaren biolentzian, deportazioan, espetxe politikan eta barrean. Hori egiten uzten bitartean, gure egiteko izango da etengabe gogoraraztea. Egia osoaren bilaketan, egiaren batzordea oinarrizko tresna da. Haren lana, eraginkorra izan dadin eta elkarbizitza demokratikoari lagun diezaion, batzorde independente gisa osatu beharko da. Euskal Herri osoa erreferentziatzat hartuta eta matxinada militar frankistaren garaitik gertatutakoa hartu beharko du kontuan. Justizia transizionala edo konponbiderako justizia eta nazioarteko legediak giza eskubideen arloan jasotzen dituen irizpideak izango ditu oinarri. Gure egia marko horretara eramateko konpromisoa hartzen dugu publikoki. Ordaina eta justizia elkarlatuta daude. Dena dela, ordaina ez da inoiz erabateko izango, ez zerkez dizkigulako hildako gure senideak itzuliko. Nazioarteko legediak arlo sozialean, instituzionalean eta ekonomikoan jasotzen dituen ordaina arauak eta sistemak betetzea exigituko dugu. Ordea, justiziari dagokionez, ez dugu Espainiako eta Frantziako epaitegietan sinisten eta ez dugu haiengandik ezer espero. Haien mespretxu nabarmena izan da urte luze hauetan. Gure senitarteko heriotza eta gure eskubideen urraketa eragin eta ezarri zuen justizia utzalak ez ditu orain gure eskubidea bermatuko. Dena dela, ikertzearen eta dagokien erakunden aurrean salaketa aurkeztearen bidea bultzatuko dugu. Gertaera ilunak edo suizidio faltzuak argitzeko edo desagertutakoak aurkitzeko eraginkorrak diren heinean. Ahalik eta esfortzu handiena egingo dugu egi osoa ezagutzeko. Oraindik konpontzea dagoen gatazkari bidezko konponbide emateko erabateko konpromisoa dugula adierazten dugu. Gatazkaren arrazoiak eta ondorioa politikoa direnez, akordio politikoa eta demokratikoa ahalbidetuko duen konponbidea lortzeko lan egingo dugu. Elkarbizitza eta eskubide guztien onarpena eta gauzapena ahalbidetzen duen konponbidea. Konponbide politikoa euskal gizartea ordezkatzen duten eragile eta erakunde guztien artean eraiki beharko da. Gure ekarpenak etorkizun horretan du zentzua. Prozesua baldintzatzeko edo haren gainean tutoretza ezartzeko asmorik gabe. Hori defendatzen dugu eta horren alde lan egingo dugu. Gure ustez hori baita berme bakarra jasandako bidegabekeriak eta mina errepika ez daitezen. Akordio politikoak konponbide justua eta partekatua zehaztuko du. Ondorengo elkarbizitza demokratikoak ahalbidetuko du bakea. Horixe izan zen ez besterik gehien maite genituen pertsonen funtsezko nahia. Eta haiek lagundu eta bultzatu gaituzte aurrera pauso hau ematen, beti bezala. Azkenik, estatuen biolentzia jasan eta haien eskubideak urratuak
izan dituzte pertsona guztiei, agiri honekin bat egiteko dei egiten dugu. Hartarako, web horri batako, www.egeriozor.com, egia osoa ezagutzeko, dei egiten dugu, herriz herri, errepresioaren ondorioak eta ark eragindako kaltetu guztiak zerrendatzeko.